Kaixo, hemen daukagu beste ekuazio bat eta ikusten duzu zelan agertzen diren biderkadura nabarmenak egiteko kasu honetan eta zatiki algebraiko honetan ere bai. Bietan egin behar duguna da aken B karratu erakoa. Beraz, aken B karratu egingo dugu. Eta emaitza izango da A karratu, ken B B, gehi B karratu. Orduan, hasiko gara garatzen, lehenengo zatiki algebraikoan ez dago ezer egiteko, baina bigarrenian ikusten duzu biderkadura nabarmen hori garatzen dugula. X karratu, ken B bider A, bider B, ken B bider X bider bat, gehi B karratu, gehi bat. Hurrengo zatiki algebraikoan ez dago biderkadurarik, baina hurrengoan bai. Eta hurrengoan ikusten dugu daukagula aken B karratu, beraz X karratu, ken B bider A bider B, B bider X bider B, beraz ken lau X. Gehi B karratu, gehi B karratu, beraz gehi lau. Berdin, bat zeiren. Orain egingo duguna izango da zatitzaileak ezabatzeko ekuaziotik atal biak biderkatuko ditugu zatitzaile komunarekin, hau da MKT-rekin. 2, lau, 3 eta 6 arteko MKT 12 da. Beraz, 12rekin biderkatuko ditugu atal biak. Egingo dugu, beraz, bider 12 biderkatu, eta bider 12 biderkatu hemen ere. Hemen ipiniko dugu, bider 12. Hasten bagara biderkatzen 12rekin, geratzen da lehenengo zatikia zatituta birekin dagoena 12rekin biderkatuta. Bigarrenian 12rekin biderkatuta ipintzen badugu, geratzen da honela. Hurrengo zatiki algebraikoan, hemen 12 ipiniko dugu. Eta azken zatiki algebraikoan ere 12 ipiniko dugu biderkatzen. Hau da, zatiki guztiak 12rekin biderkatu ditugu. Lehen atalekoak eta bigarren atalekoa ere bai. Orduan, orain ikusten duzu nola simplifikatzen diren zatitzaileak desagertuz. Hemen simplifikatzen da 12 birekin zatituta, geratzen da 6. Beraz, bider 6 geratuko da zatiki algebraikoa. Hurrengo kasuan ikusten dugu 12 laurekin simplifikatzen dela eta geratzen dela 3 biderkatzen. Hurrengoan simplifikatzen da 12 3rekin eta geratuko da lau. Geratuko da lau biderkatzen. Eta azkenian geratzen da 12 6rekin simplifikatuta eta geratuko da 2. Orduan kontuan izango dugu, orain gorrez ipini ditudan zenbaki hauek, biderkatu beharko direla zatiki algebraikoan dagoen zenbakitzailearekin. Beraz, parentesi bat ipiniko diogutanari. Eta orain hasiko gara, ia zatitzaile barik geratzen da, faltatzen zait, azkena. Azken zatiki algebraikoa bigarren atalean dagoena, ikusten duzu 12 eta 6 simplifikatuta, eta hemen geratzen dela 2. Beraz, orain, zatitzaile barik geratzen den ekuazio hau, honetan egin behar dugu 6 bider X gehi bat. Beraz, 6X gehi 6. Ken 3 bider X karratu, ken 3X karratu. Ken 3 bider minus 2X gehi 6X. Ken 3 bider bat, ken 3. Gero, ken lau bider X, ken lau X, ken 8. Gehi, orain 2 biderkatzen dugu, X karraturekin, 2X karratu, minus lau Xekin, minus 8X, 2 bider lau 8, eta bigarren atalean geratzen da 2.
Bueno, honekin lortu dugu ekuazio bat ikusten dugu bigarren mailakoa dela. Bigarren mailako ekuazio honetan hasiko gara elkartzen antzekoak diren gaiak. Lehenengo, -3x karratu, gehi 2x karratu. Ikusten dugu, beraien artean, emaitza izango dela -x karratu. -3 gehi 2 -1 dalako -x karratu. Orain, ikusiko dugu zeintzuk diren x dun gaiak. X dun gaiak ikusten dugu hemen 6x eta hemen 6x. Eta gero hemen ken 4x eta hemen ken 8x. Guzti hauek elkarrekin ezabatuko dira. 6x eta 6x 12x ematen dute, ken 4x 8x eta ken 8x 0. Beraz, ez da x dun gairik geratzen, hau da geratzen da 0 bider x, ero bestela ez dugu ezer ipintzen. Eta orain faltatzen zaiguna da gai askeak elkartzea. Gai askeak, kasu honetan, dira 6, -3, -8, gehi 8. Hori lehengo atalean. Beraz, lehengo atalean geratzen da 6 ken 3, 3, ken 8 -5, -5 gehi 8, gehi 3. Orduan, gehi 3 geratzen da lehengo atalean, baina bigarren atalean 2 dago. Orain, gure ekuazioa bigarren mailakoa denez, dena atal batean ipiniko dugu, nik erabakiko dut adibidez 0 lehengo atalean eta gai guztiak eskuineko atalean ero bigarren atalean ipini. X karratu bigarren atalean plus geratzen da, 0x ez dut ipiniko eta bigarren atalean dagoen 2, baina ken 3 lehengo atalekoa. Hau da, geratzen da 0 berdin x karratu ken 1. Bueno, ekuazio honetan ikusten dugu a bat dugula, b 0 da eta c -1. Bueno, badakizu, olako kasuetan ekuazioak b0 danian ebazten ditugula x karratu hori isolatuz. X karratu berdin bat geratzen da. Beraz, x geratzen da baten errokarratua. Eta hemen soluzio bi geratzen dira. +1 eta -1. Horre dira gure ekuazio honen soluzio.